eskaten dut zegune, rekapazitetako eta zelan egiten dabizen gauzek, beste modu batera bebai inaldirela. Gu prest gauz negozietatako, batzeri eskaten dut zegune da, rekapazitetako, da hemen gauzela berbaita. Gure esperantza bakarra da batan bat agartutea, baten batek enpresa erostea, eta horretan gabiz, denporan bile, eta ia baten bat agartan dan eta oneri buelta ematu batxegun. Oso altu hartu genuen, lortu genuen lantegia defendatzea eta hemen ditugun lanak eta materialak bertan geratzea. Eta gero egon dira momentu behak eta txarrauak. De todas formas, hain momentu on batean gaudez, ematen du autoridad laboralek esan duela cierre patronala legez kanpokoa dela, eta orain momentu on batean gaude, aber zenbat irauten duen. Ez dugu nahi enpresa iztea, izten badaurie ja gero martxan jartzea oso zaila da. Enpresa hilten bada, hori lehengo erara zabaldutea ja ezinezkoa bertuko litzateke. Nik ikusten dudana da, guk gure lantegia defendatu behar dugu. Nik nire lanpostua defendatu behar dut, eta herrian naiz eta asuntoa lupestu egin den oso argi izan behar dugu. Araluzeko langileen partetik ez daukagu inongo arazorik batzeko langileekiko. Gure arazoa da batzeko zuzendaritzak nola kudeatu nahi izan duen asunto hau. Nik oso argi utzi nahi dut hori. Batzeko langileen ehuneko 89 esatearren langileak dira, nire moduko langileak dira. Eta nik ez diete ezer txarrik desiatu nahi. Baina beraiek ere ikusi beharko dute gauzak ez dira horrela egiten. Hau ezin da izan momentu batetik bestera etorri zitzaigun batzeko zuzendaritza eta hau itzi beharra dago bai edo bai. Eta guiaz batzeko zuzendaritzak esan zigun ez direla gurekin kontaktuan jarriko. Bi abokatu karroñero jarri zituzten asuntoa kudeatzeko eta nik uste dut arazoaren parte handi bat hortik datorrela. Gauzak denon partetik lasaiago hartu izango bagenitu, seguramente beste pelikula bat izango zen. Guk esate duguna, guk gure lanpostua defendateko eskubidea zeba dugula. Ez gara geldirik egongo, zer egin gogu. Ezer ez egin ez. Hori nik uste dut gure borroka guztiz zilezkoa dela. Eta bagatoz momentu batetik, non 2017 urte txar bat izan zen, 18 txarragoa, 19 txarragoa, eta 2020 urte txarra ikusten da. Gero ematen du merkatuak gore egingo duela, 2020 baten eta esaten dute merkatuak gore egingo duela nabarmen gainera, esaten dute Hego Euskal Herrian ez dela gaitasunek egongo datorren lan guztirako, eta guk denpora irabaziala, epe muga hori hurbilago ikusten dugu. Kontua da, bizia dagoen bitartean norbait etorri alda, eta gu prest gaude, norbaitek erosten badigu edo enpresai biabilidade bat emateko.